Gaur ikasi dutena edo ikusi dutena da eguzki sistemako planeta ezberdinak ikertzeko, planeta ezberdinetara joateko misio batek jarraitu behar duen ibilbidea eta behin planetara iristen denean zein orbitan kokatu behar den eta orbita eta ibilbidea erabakitzerako orduan ze ezaugarri diren garrantzitsuak. Ze zientzia egin nahi dugun, ze arrisku dauden eta ze ezaugarri izan behar diren kontutan aukeratzeko bai ibilbidea eta bai orbita. Misio espazialak erabiltzen ditugu planetak ikertzerako orduan, zeren planetak gehienak, eguzki sistemako planetak behintzat, oso baldintza berezietan ematen dira eta guk baldintza horiek, muturreko baldintzak direlako ezin ditugu normalean erreproduzitu gure laborategietan hemen lurrean. Beraz, ara joan behar gara planetetara, han ematen dena, naturalki ematen dena, baldintza horietan ematen den fisika edo eta beste edozein zientziaren arlo, han bertan ezagutzeko. Eta horretarako misio espazialak bidali behar dira aldan bereizmen handiena eta xehetasun handiena jaso ahal izateko. Espazioko ikerketan batez ere zientzialariak egongo lirateke, edozein zientzia arlotatik datozenak, fizikariak, kimikariak, biologoak, geologoak, eta ondoren zientzia hori egitea ahalbidetzen duten misioen preparaketan gehiago ingenieritzak. Eta hor ere, ingenieritza aeronautikotik datozenak, kimikotik, elektrikotik, guztietatik. Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldea da gutxi gorabehera 15 kide dituen ikerketa talde bat, eguzki sistemako planeta ezberdinek dituzten atmosferak ikertzen dituena. Atmosferaren ezaugarri ezberdinak, batipat dinamika, izango litzatekena adibidez, ze haize dauden, ze abiadura duten edo indar duten haize horiek, eta fenomeno meteorologikoak ematen diren edo ez planeta ezberdinetan, hau da, ekaitzak sortzen diren edo ez, eta ze evoluzio duten, ze bilakaera duten ekaitz horiek, baina baita atmosferaren garraio erradiatiboa deitzen dena, hau da, energia, eguzkitik etortzen zaion energia, edo planetak berak barrenetik igortzen duen energia nola banatzen den atmosfera batean edo bestean. Guk behatokian ditugun tresna printzipalak edo nagusiak dira teleskopioak. Eta ditugu bi multzo edo bi zatitan banatuta. Gaueko behaketak egiteko teleskopioa, dela bakarra eta 50 zentimetroko diametroa duen ispiluz osatutako teleskopio bat, eta horrek beha dezake gaua, gaueko objektuak, hau da planetak, galaxiak, izarrak eta bat, oso argi gutxi bidaltzen duten objektuak, eta gero badaukagu beste zati bat, 3 teleskopio txikiagoez osatutakoa, eguzkia behatzeko edo ikertzeko. 3 teleskopio ditugu, 3 filtro ezberdin erabiltzen ditugulako, hau da 3 argi ezberdin aztertzen ditugulako, eta beraz eguzkiaren 3 aurpegi, nolabait esateko, aztertu ditzakegu. Eta hori da gaur erakutsiko dieguna ikaslei.